Kaixo eta ongi etorri beste egun berri batera. Gaur, abuztuaren 21, astelena, elkarrizketa bat izanen dugu. Hemen Inigo Larramendi izanen dugu, Navarraldeko kidea, eta abuztuan egingo dituzten ekitaldien inguruan hitz egitera etorriko da. Astelenean, asteazkenean edo larun bat honetan auritzen Burgeten Orreaga 824 omenaldiaren inguruan hitz egitera etorriko da, baina beti bezala goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1782an, Frantziako iraultzan gillotina bidezko lehen exekuzioa egin zen metodo ankerragoak ordezkatuz. Urte batzuk geroago, 1911an, Mona Lisa edo Gioconda margolana, Leonardo da Vinciren oliopintura Louvre museotik lapurtu zuten Parisen. 2 urte geroago aurkitu zuten Florentzian. Egun berean, baina 1945an, Stalingradeko bataila hasi zen Alemania eta Sobietar Batasunaren artean. Eta bukatzeko, 1975an, Madrilen Grapo taldea bere ekintzak egiten hasi zen Guardia Zibilaren 2 zakur akabatuz. Ikus dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, 72 adingabe nafar emakumek salatu dute sexu indarkeria jasan dutela urtarriletik ekainera bitartean. Aurtengo lehen 6 hilabetetan, 175 delitu erregistratu ziren guztira. Zifra hori 2022koa gainditzea espero da. Orduan 254 kasu izan baitziren. Jarraian, 5 gizonezko atxilotuta daude emakume bati ustez sexu erasoa egiteagatik tuteran. Ezkerreko berriko argazkian, behiak korrikalari bat jotzen duen unean, atzo faltzesko entzierroan. Izenburuan, adarkada bana tafaia eta faltzesko entzierroetan. Pilonen azken lasterketak larritasun gutxiko zauritu bat utzi du. Argazki nagusian, selekzioko 23 jokalariek munduko titulua ospatu zuten Jorge Vilda entrenatzailearekin batera, atzo Sydneyen. Titularrean, Lege Urrea. Emakumezkoen futbol selekzioak Ingalaterra gainditu du munduko txapelketako finalean. Vilda konbinatuak zerua ukitzen du hilabeteetako barne tentsioen ondoren. Alboko albistetan batetik, foru komunitateko batez besteko soldata 2.367 eurokoa da. Azken 5 urteetan 115 hazi da inflazioaren azpitik. Bestetik, mozkortuta eta drogatuta zirkulatu du AP12 autobidean, haiegin kontrako noranzkoan. Bukatzeko, Sergio Fernández munduko txapelketako 400 esietako finalerdietatik kanpo geratu da. Diario de Navarran argazki nagusian, Espainiako selekzioko jokalariek txapeldunen garaikurra jaso dute Sydneyen finalean Ingalaterrai 1-0 irabazi ondoren. Espainiak Ingalaterraren aurkako titulua eskuratu du Olga Carmonaren gol bati esker aurrekaririk gabeko balentria batean. Titularrean munduko erreginak. Beheko titularrean, enplegu aniztasuna aldizkako kontratu finkoak dituztenekin lagatzen da Nafarroan. Sepek 2,5 kontratu erregistratzen ditu gizarte segurantzako afiliatu bakoitzeko. Alboan, Guardia Zibilak baieztatu du Tenerifeko sutea nahita eragindekoa izan dela. Goiko berrietan batetik, adarkadadun jai agurrak tafaian eta faltzesko pilonean. Bestetik, Nafarroak itotzen jarraituko du astearen hasieran. Bukatzeko, osasunak tximirekin duen jarrera, kritika konstruktiboa. Garako titular nagusian, UPN zauri baterako atzerako kontaketa hasten da. Javier Esparzak atzo iragarri zuen ez dela berriro Nafarroako presidente izateko hautagaia izango, eta alderdia hurrengo kongresura begira jarri du. Argazki nagusian, pirata narrasek utzitako hiria berreskuratu dute donostiar agurgarriek. Bazen garaia. Pirata Baldresek astebetez bahituta daukate postaleko Donostiak berreskuratu du betiko eite ona. Eskuinean, Ibai Azparrenen reportajea. Etxeko teknologia adimenduna jazarpenerako erabiltzen denean. Behan, greban dauden preso maputxeen egoera larriagotu da. Kirolean, arraunen, arraun lagunak bere 2. Euskotren Liga ziurtatu du Zarautzen. Futbolean, Paredes eta Hernández munduko txapeldunak Espainiako selekzioarekin.
Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur giro eguzkitsua eta beroa. Kantauri surialdean nabarituko da aldaketarik handiena. Behe-hodeiak goizean goiz eta gauean baino ez baitira agertuko eta gainerako orduak eguzkitsuak izango dira. Ia oskarbi egongo da. Gainerako lekuetan aldaketa gutxi zeruan. Beraz, beste egun batez eguzkia izango da jaun eta jabe. Gainera, temperatura apur bat igoko da eta Araba eta Nafarroako hegoaldean bero handia egingo du. Haize ahul eta aldakor ibiliko da, eguerdi inguruan iparraldetik finkatuko da eta arratsaldean zertxobait indartuko da. Asteartean ez dugu aldaketan dirik espero. Eguzkia eta beroa berriz ere. Izan ere, temperatura maksimoak apur bat igo daitezke eta 30 graduren bueltan ibiliko dira kostaldetik gertu eta 40 gradutara ere hurbilduko dira Araba eta Nafarroa hegoaldean. Goizaldean eta goizean goiz, behe-hodeiak ikusiko dira Kantauri surialdean, eta arratsaldetik aurrera bero-hodeiak hegoaldean. Haizea ahul ibiliko da, eta goizean iparraldetik finkatuko da kostaldean eta arratsaldean gainerako tokietan. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Iñigo Larramendi daukagu, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Navarraldeko kidea daukagu eta uda amaitzear dagola, abuztuan egingo dituzuen azken ekitaldien inguruan hitz eginen dugu, oraintxe bertan aste kulturalean gaude ez, auritzen, pasaren larun batean hasi zen, eta larun bat honetan amaituko da, Horreaga 824ko aste kulturala, konta eguzu pixkat. Bueno, pentsaliteke abuztua porre aldia dela, baina guretzat ez alderantziz. Ia esan da, opor tarte labur baten ondotik, ikusten dugun bezala, nahiko beteta datorkigu agenda, baina bai, esan duzun bezala, momentu honetan gai nagusia hori da, Auritzeko udalarekin batera antolatu dugun aste kulturala, 824ko Horreagako azken batailaren ingurukoa. Ja egin zen joan den asteburu honetan, joan den larun batean, lehenengo jardunaldia bete zen, goizean Saberi Urjoren hitzaldiarekin, eta gero arratsaldean Beltzaren taldearen kontzertuarekin. Ni ez nintzen nego. Baina, esan deatenez, ongi atera zen, esan edo neko izan diaten, interesgarri esan zala Saberi Urjoren hitzaldea, hori da ekidana, eta gero kontzertuari dagokinez, irudi batzuk, bideo batzuk bidali dizkidate, eta, aretoa nahiko beteta ikusten zen, arreraldetik badirudi, lehenengo eguna, ongi atera mendala, eta, ez da gutxi, ez da gutxi ze, beti hasieran, nolaterako den hau. Badirudi, oraingoz ongi hasi dela. Gero, daukagu bitartean, bigarren eduki bat, esateko, dela erakusketa, ez dut oraindik ikusi, baina, esan zidatenez, aurrekoan komentatu genuenez, gai nagusi den honen inguruan, 824, berez da, Horreagako lehenengo bataila eta azken batailaren bitarteko tarte hori, ezta? 778tik 824 arte. Gehienok, gutxi gara zeo zer entzun daukagu lehenengo batailari buruz, Baskoiak, Errolan, Karlomagno hori guztia, zeo zer entzun izan dugu, baina normalan hor gelditzen geha, eta Horreagan ikusten dena gehien bat horrekin lotuta dago. Batez iturria delako ezain beste gertakizun historikoa, baizik eta horren ondoren Frantzian egin zen lan literario bat, La Chanson de Golan, Errolan abestia. Hori ez da historia, da literatura, baina egia esan da, gehien bat hor ikusten duguna hortik datorkigu, ezta? Berez gertatu zenatik, baino gehiago. Orduan, denbora tarte hortan gutxi ezagutzen duguna, gauza garrantzitsu asko gertatu ziren, oso esanguratsuak, eta horren inguruko, horri ezagutzeko, iruditzen zaigulako oso denbora
garrantzitsua dela, antolatu da panelen bitarteko erakusketa bat, Auritzeko kulturetxean bertan, ja dena hor egingo da, Auritzeko kulturetxean, eta okeres banago, esan diatenez, ez bertan egon noen di, baina uste ja ikusgai dagoela. Orduan, bai ekitaldi nagusietara joaten diren lagunentzat, baina baita ere bitartean, hori, operretan baldin bago norbait, egun horietan joaterik ez du, baina Auritzetik pasatzen baldin bada, egun hauetan, bertan ikusgai eukiko du. Eta gero ja, hurrengoa da aste kultural honen ekitaldi nagusia. Aipatu zuen bezala, datorren larun batean ospatuko dana, abuztuako 26. Esan bezala hori, Auritzeko kulturetxean bertan egingo da, bertako areto nagusian, eta izango da larun bat goizean. Ja arratsalderako ez du, gure asmoa zen gero komentatuko duguna arratsaldean egitea, baina irailaren 2 pasatu genuen. Orduan, larun bat horretan goizean, orain ja aurreko elkarrizketetan kontua da parte hartzaile batzuk eta zehazteke edo itxigabe zeudela eta hori. Ja momentu hortan, azken orduko ezustekorik gertatzen ez bada, egurra jotzen dugu. Printzipioz ja itxita dago parte hartzailetza. Orduan egin duguna batez ere da hori, gure Navarralderen web orrialdean dago, hor badago banner bat, gai honen inguruan, eta beran hor entzule, nahi duen edo zen entzule edo ikuslek, informazio hau irakur dezake eta izena eman ere. Jardunaldi honetarako besteetan irekia da, nolabait esateko, baina kasu honetan, hori kontrolatzeko eta aukera izango da azken momentuko norbait joaten bada parte joateko. Nahi dugu alden neurrian dena hori, aldez aurreko izen ematerekin egin, hobeto antolatzeko eta hori. Eta esteka horretan edo banner horretan gure goberraldean aukera hori ados. Orduan, pizkat birpasatzeko egitaragoa, jardunaldiak 2 atal edukiko ditu, lehenengo ponentzia edo hizketaldi edo hitzaldi sorta bat, guztira 4 hitzaldi. Printzipioz bakoitza ordu erdi gurukoa, hori da asmoa, gero ikusiko da betetzen. Gero agian luzatzen da. Saiatzen gara hortan zorrotzak izaten, batez ere bat azten baldin bada hori, bere bizitza kontatzen, hori atzek datozenean, datozen horientzat arrazoa da, baina, lehenengo esatia jardunaldi, hitzaldi sorta hori, eta gero horren ondotik mahai inguru bat. Lehenengoa izango da akademikoa, akademikagoa, nolabait esateko, eta bigarren zatian mahai inguru hortan, saituko gara gehiago horren inguru hausnarketa bat eginez. Hau, entzungo dugun hau guztia, ze garrantzia dauka, gaurko ikuspuntutik edo gaurko egoeratik ikusita edo aztertuta zer esaten digu, zer nolako garrantzia dauka gaurko 21. mende honetan, hori izango da egitura nagusia. Orduan, birpasatzen, esan bezala lehenengo zatia hitzaldi horiek izango dira, sarreran alkateak, Josepe Iriagarai, bertako alkateak, harrera egingo digu, halakoetan egiten den bezala, baina hori da protokolario moduan, nolabait esateko. Baina gero, berez hitzaldiak, ja idatzita dituz, burua destakoat hau guztiak goratzeko. Lehenik, 10 gauza bat, garrantzitsua ordua. Berez, kongresua hasten da, 9:30. Hitzaldiak hasiko dira 10:00etan, eskatzen digu jendeari alden horrean, 9:30 bertan egoteko, jendea sartu, banatu behar ditugu liburuzka batzuk honekin, eseri, jendea agurtu, berazpaldiko gauza hauek, nolakoak diren. Orduan, printzipio eskatzen digu jendeari alden horrean 9:30 hor egotea. Handik ordu laurdenera, 10:00 gutxitan, horre ideia da Josepe Iriagarai alkateak agurra ematea, eta esan bezala berez 10:00etan hasiko lirateke ponentziak,
Lehenengoa, 10-etatik 10:30, Patxi Zabaleta, 824, Orreaga, el año de Eneko Aritza, Eneko Aritzaren urtea. Bueno, hor uste dugu, nik uste berak egingo duela, urte gertakizunaren inguruko garrantziari buruzko hausnarketa bat, eta hori. Gero, bigarren atzetik, bigarren tokian, 10:30-etatik 11:00-etara, Juan Mari Martínez Txoperena, arkeologoa, mintzatuko zaigu, izenburu honekin, La calzada romana Astorga Burdeos, una vía europea en Orreaga. Alegia, Orreagan egon gara, Orreaga de Orrozabal. Bueno, zergatik gaude hor, zer gertatu zen hor, eta batez ere zergatik han. Eta, bueno, azalpena da oso agerezkoa, osea, lehengo mailako pasabidea zelako, komunikabide nagusia zelako, ez bakarrik Baskonean edo Euskal Herrian, baizik eta Europa osoan. Eta, bueno, horregatik gertatu ziren, hor gertatu ziren gauza horiek, eta, bueno, horri buruz mintzatuko zaigu Txoperena arkeologoak. Gero, hirugarren tokian, 11:00-etatik 11:30-etara, Iñaki de Luzuriaga, itzultzaile eta, historialari afizionatua, historia zalea, esateko, lasartearrak, mintzatuko zaigu, bera kontatuko digu pizkat aurrekariak, alegia. Bai Orreagako lehenengo bataila, eta bai, oroituko dugun azken bataila hau, ez ziren bapatean gertatu. Gu normalean ezagutzen duguna da pizkat horrelakoa, bapatean goza gertatu zen, zer dakigu, baina ez dakigu zergatik gertatu zen, ezta? Eta, berak azalduko zigu, testu ingurua da Baskonia, alegia, hori gertatu baino lehenago, hor bazegoen eta Baskoniako dukerria. Hori izan zen, egitura politiko independiente bat, hori ere askotan ahazten dugula, Iruñeko erresuma edo Nafarroa esen zerotik jaio zen harren aurretik eta egon zelako egitura politiko bat, Baskoniako dukerria. Eta Orreagako batailak datoz, hain zuzen ere, Frankoek Baskonia hori menperatzeko egin zuten erasoaren ondorioz. Hori da pizkat laburpena, eta horretari buruz itzengo digu Iñaki López de Luzuriagak. Baskoiak eta Akitaniako gerra, 824 bidean, zer gertatu zen, ara iristeko. Eta gero jo, laugarren ponentzia edo izketaldia hori niri egokituko zait, 11:30-etatik 12:00-etara. Izena, Mendebal, Baskonia, zaituko naiz zertxo bait lebidun egiten, baina, izenburua da hori, erderaz, Baskones occidentales y continentales durante el nacimiento del reino de Pamplona. Alegia, mendebaldeko eta iparraldeko Baskoiak Iruñeko erresumaren jaiotza garaian. Batez ere, hori, Baskoien ikuspegi orokorraz galtzeko. Gurean tamalez, gure kontra eta euskaldunok ezabatzeko gehien bat erabiltzi izan dana da zatiketa. Gure buruaren irudiri zatitua ikutzea. Lurralde arloan, nik uste denok nahiko argi ikusten dugula denok, baina hori ez da hor geratzen. Gure buruaren ikuspegi historikoan ere hori askotan gertatzen da. Orduan, kontua da, aipatu dudan Baskoniako dukerri horretatik, izan bezala jaio zala Iruñeko erresuma, batez ere barruan ziren talde baskoi batzuen arteko aliantza bati esker, Nukasitarrak, Eneko Aritza eta Iruña eta Lizarraldea edo Lizarrerriko eta Pirineoko baskoien artean, Arogiko baskoiak, gehien bat horien artean. Baina baziren, antza denez edo dakigunez argi eta garbi aliantza horretan presente egonez ziren beste baskoiak, alegian mendebaldeko baskoiak, garai hartan esaten zaie Arabako baskoiak, gaurko EAE inguruan bizi zirenak, oro har, eta, ez gaurko iparraldea soilik, baizik eta Garona ibar arte bizi ziren baskoiak, ezta? Garrantzitsua da gure buruaren ikuspegi oso ez galtzeko, bi gune baskoi horiek ere, ze goretan ziren, eta haien arteko harremana esen sekulan eten, esen moztu,
Baina, bueno, batez ere, hori, batzutan arazoa da, hori asko zitatzen garela Iruñeko erresuman, eta normala da, segune nagusia da, 1000 urteko iraupen bat okizuen, ezin dugu galdu, biztaz galdu hori, beste baskoi horien bilakera nolako zen, momentu historiarekin gero gehien bat, edo gehienak Nafarroarekin, edo Iruñeko erresumaren berriro ere batu ziren, baina, bueno, hori pizkan nolako izan zen, normalean ez dugu jakiten, eta garrantzitsua da, esan bezala, gure ikuspegi orokor hori ez galtzeko, eta batez ere, bestela, gure kontakizunetik hori kentzen digutelako, esaten digutele, mendebaldeko baskoiak asturarrak zirela, eta iparraldeko, edo, ipar baskoneako baskoi hori, frankoen menpe zirela, eta gilo, eta hori ez da egia. Baina, bueno, guk hori lan hori egiten ez badugu, hori da gelditzen dela. Orduan, hori da pizkat hitzaldi horren asmoa. Esan da bezala, 4 hitzaldi horiek 10-etatik 12-tara, 2 orduz. Eta hitzaldi horiek izanen dira euskaraz edo gazteleraz? Segun, Iñakirena euskeraz, nire asmoa da, bertan joaten den jendera, ni normalean egiten izaten duena da, PowerPoint bat eramaten dudala, eta nik egiten izaten duena da PowerPointa gazteleraz egin, ze hori denek ikusi eta ahozkoa euskaraz. Ni hori egiten dut, bi jende guztiak ulertu desan, ezta? Eta Patxi eta Txoperenarena nik uste gazteleraz egiten duela, eta Patxirena, ez dakit izenburua, erderaz, gazteleraz pasatu didate, baina gero berak ez dakit nola egingo duen, edo uztarketa bete egingo duen, ez dakit. Esan dut hor, nasketa bat egingo dugula hizkuntzaren aldetik. Horren ondoren, beste eduki eta hor gauza potoloak entzun eta gero, jendeak estanda egin ez desan, atzen alditxo bat, kafetxo bat, mokadutxo bat hartzeko eta ordu erdi batez edo. Eta esan bezala, bigarren zatia, arinagoa, lasaiagoa, hausnarketarako, mai inguru bat, asmoa da, 12:30-etatik ordu bitara, ordu terdi edo. Izenburua jarri dugu, la memoria de... Hau ere ez dakit zehazki euskeraz erderaz, bertan erakiko dugu. Parte hartzaileen arabera, nik ez dakit aiekeen hizkuntzaldetik nola dabiltzan. Nik uste tartekatuko ditugula ere gaztelera eta euskera. Izenburua erderaz, la memoria de Orreaga. 824, origen del reino vascón. Eta zeren inguruan hausnartuko duzu edo eztabaidatuko duzu? Bueno, ez dut spoiler egin nahi, baina gutxi gora bera, zer dakigu eta zer ez dakigu gai honi inguruan, ze esan nahia, ematen diogu gutako bakoitzak Orreagari, Orreaga badago gu aspalditik lantzen dugun kontzeptu bat, eta da oroimen lekua, badira gure inguruan, gure historiarekin, gure oroimenarekin lotuta diren leku, ez hemen, mundu osoan, leku zehatzak non kolektibitate edo jendarte baten historia nolabait esateko labur biltzen den, eta gainera herri hori nolabaiteko nortasuna edo indarra emeten diogu. Leku honek gogorazten digu gaur gizarte bezala, herri bezala, estatu bezala, nazio bezala, hemen gaudela hori gertatu zelako. Gu euskeraz badago esaldi niri bintzat asko gustatzen zaidan, ezta? Izan zirelako gara eta garelako izango dira. Legia jarraikortasunaren ideia hori garrantzitsua da gizarte nazio bat osatzeko, eta oroimen edo memoria leku hauek hori gogoratzen digute. Eta Orreaga gurean, Euskal Herrian, Nafarroan, agerizko memoria lekua da, ezta? Baina hortaz haratago, ze esanahia ematen digu. Ados gaude denok ematen digun esanaian, ala ez, ikusiko dugu. Asmoa ez da argi eta garbi ikuspuntu bakarra adieraztea, izeketain zuzen ere, gutxieneko batzuk partekatzen dugun lagunen artean, ikustea ere zen horrean ados gaude edo ikuspuntu ezberdinen ditugu, ezakit hori bertan ikusiko da. Eta gero, zertarako erabil dezakegu referente hori, Orreagako, eta kasu honetan goratu dezakegun 824ko
bataia hori garrantzitsua dela guretzat, batez ere momentu hortan jaiotzen delako Iruñeko Erresuma, alegia independentziaren abia puntua dela. Osea, da mugarri oso garrantzitsua, edo izan beharko luke, normalan herrialde libre gehienetan, bere independentziaren hasiera jai egun nagusia izaten da, hiriburuko plaza nagusiaren izena izaten da, gurean, hortan gabiltza, ezta? Horren inguran ere, hau gogoraztea eta hau jakitea esagutza, zen nolako eragina dauka honetan, ezta? Eta boratzen zaiguna, gero momentuan bertan, aterako dira zireni, beste hizketarako gaiak edo beste solasgai batzuk, ezta? Baina, hori da kontua. Hausnarketa bete egitea, goizearen lehenengo partean entzun dugunaren inguruan. Eta hor amaituko da, ez? Bai, parte hartzaileak izango dira nire burua egokitu zait. Batez ere nahi genuelako Navarraldeko norbait hor egotea, pizkan Navarralderen ikuspuntua adierazteko, eta nire egokitu zait. Gero egongo dira Maria, hor sartu nahi izan dugu ere, politikarekin lotutako, baina, ikuspuntu ezberdinak hor txartatuz, Maria Solana, EAJ eta gero Abaiko kidea eta Idoia Zabaltza, hau da Mikel Zabaltzaren arreba, eta hor Aeskoan eta horitz zaritzun guru hontan, oso murgilduta dagoena bertan egiten diren gauzetan. Eta Josean Beloki hau zinegotzea izan da Uarten, orain uste politika edo gutxienez hori zinegotzi izatea eta gutxi duela, baina, interesa handia erakutsi du Nafarroako historiaren inguruan, Twitterren eta, asko mugitzen da, eta, tipo ezaguna da Twitterreko mundu hortan, eta, Nafarroako historia horre azalarazteko, ardura ez dakit, askotan egiten ari da, orduan, interesgarria izango da ere, bere ikuspuntua horre txertatzea, ezta? Hori, nire burua, Maria Solana, Idoia Zabaltza eta Josean Beloki lauron artean, mahai inguru hori egin du, eta zuk esan duzun bezala, horrekin nahimetuko litzateke 26ko jardunaldia. Aukera egongo da ere, bazkaltzeko, ez dakit ja, printzipio historikoki behintzat, bai, ez dakit ja beteta egongo da, nala ez, hori ez dakit, baina hori kontua da esan bezala, izen emate, interneten bidez izena ematean, hori bueltan konfirmatuko litzateke, baina aukera hori, oraindik lekua baldin badago, printzipioz horren ondoren bazkaltzeko aukera egongo da horitzen bertan, hori ere aipatu behar da. Eta esan bezala, horrekin 26koa amaitzen da. Ze arratsalde horretan egin behar zenuten antzeslan bat, ez? Karo, gure asmoa zen egun oso bat egitea, hauren komentatu dugun antzeslanarekin, baina kontua da, antzeslanean aktoreak eta dira 21 lagun, erdila edo aurrak dira, eta kontua da egun horietan oraindik gehienak oporretan zirela, eta orduan eskatu ziguten hurrengo asteburura pasatzeko. Orduan, hori, abuztuaren 26ko hori goizeko saioan geratuko da, eta hori, antzeslan hori egingo da hurrengo asteburuan, larun batean, irailaren 2an, arratzaldean. Horrek geratuko da 26an bakarrik goizean, eta irailaren 2an bakarrik arratsaldean. Hori da aukera. Baina, hiru asteburu daude hor, eta aukera dauka edo hor, horietako edo zeinetan auritza joateko. Orduan, abuztuaren 2an, esan bezala ere, auritzeko kulturetzean, arratsaldeko 5etan. Horreaga, iraganetik hurbilera uste dut dela izenburua, da ordu terdi inguruko antzezpen bat. Nik ikusi nun Beasainen, ja antzestu dute Mutiloan duela gutxi, seguran bertan, Gipuzkoa inguruan, ni Azpeitian uste dut baita ere, ja antzestu dute ez dakit 4 edo 5 aldiz, holako zerbait. Eta,
berez bi zati ditu, lehenengo zatian hor protagonista dira aurrak dira protagonistak, eta hor egiten dutena, antzesten dute, ari direla antzeslan baten entzeiguetan daudela, eta antzeslan hori da, hain zuzen ere, Orreagako batailari buruz, eta hori. Orduan, horre gustatzen dituzte berez antzespena, eta haiek egiten dituzte, off the record, egiten dituzten horren inguruko hausnarketak, ezta? Gazte edo agor baten ikuspuntutik, ezta? Ze gai hauen normalan geratzen dira hori, oso gai potolak, jende helduarentzako, baina, gazteen ikuspegia hor txertatzea ere garrantzitsua da, eta lehenengo zatean haiek dira protagonista, eta bigarren zatia hor helduek daukaten nagusitasuna, eta, umorea eta hori antzespen labur batzuk ere tartekatuz egiten dutena da, hori, orainetik ikusita, nolabait esateko, modu nahiko umoretsuan eta harinean, baina adierazi nolabait esateko, nola duela ez da gutxi duan, 1200 urte geratu zen hori, nola eragina daukan oraindik ere, gaurko hainbat. Gaur eta azkeneko hamarkadetan, haiek ere gogoeta bat edo gogoratzen dute, gu gazteak ginenean, haiek bizi zuten Frankoren diktadura, nola hori guztia pizkat neurri baten horrekin lotuta dagoen, eta, beste egiten dute horren inguruko gogoeta bat, baina orainetik. Orduan, nik izan bezala basainen ikusen nun, ni behitzak guztatu ez da bat ere astuna alderantziz, nahiko azkar pasatu zitzaidan, eta, nik uste plazaratzen duen mezua oso zuzuna dela, eta merezi duela, aspaldi honetan ez dudan bezala, horitzera joatea beti merezi du, kasu honetan, asteburu bat, arratsaldean gainera, ez du zertan goiz, jardunaldia esaterako goiz hasten da, segun norbera non bizi den, agian horitza apur bat urritiago dago, baina hau, bostetan, bertan bazkaldu daiteke, antzeslana ikusi, herriaz gozatu eta inguruko guztiaz, eta gero etxera itzuli, hori esan bezala, irailaren 2an, arratsaldeko 5etan, Auritzeko kulturetxean. Eta honekin amaituko da aste kulturala, ez? Honekin amaituko da aste kulturala. Gero egin beharko dugu hausnarketa, balorazioak eta hori guztiak, hori gerokoak. Horrekin ja amaituko litzateke Auritzeko aste kultura hori. Eta alde batera utzita aste kulturala, gaur bertan duzuen Eugin hitzaldi bat, ez? Izan bezala, oporretatik lan moruarekin itzuli behar izan dugu. Eta gaur bertan, arratsaldeko 7etan, Eugin bertako Estiribarreko gazte asanblada antolatuta, lur komunalen inguruko hitzaldia izango da. Eugin bertan da Otondo, Olondo, da bertako zentro de referencia Olondo uste dut dela. Ez dago galtzerik, hor egi ez da oso ondila, bertan daukaten kultur zentroan edo, ludotekan uste dut hain zuzen ere, izango da arratsaldeko 7etan. Hor kontua da, bertan Eugin, badago enpresa bat, Magna Magnesitas de Navarra, oso enpresa ezaguna. Enpresa honek baitu bi harrobi, bata Zubirin, eta beste bat Eugin bertan. Kontua da, bi harrobi horiek agortxar daudela, eta, bilatzen ere dira, harrobi berriak zabaltzeko tokiak. Eta lehenengo duela, agian 10 urte delako zehozerra, saiakera bat egin zuten, eta hori agian entzun daukiko duzue, Silbetin. Silbetin ganea hor pagadi handia da herriaren inguruko guztia, eta, herri presioa egon zen bere garretan, eta, zorionez gauza bat edo beste dela eta, hori bertan bera utzi behar izan zuten. Baina, orain beste saiakera bat egiten ari dira, eta hori da hain zuzen Erdiz izeneko toponimo baten, da Artesiaga, Eugi eta Irurita, Estiribar eta Bastanen arteko errepide hortan, Artesiaga mendate, Saioa mendian dagoen Artesiaga mendatetik oso gertu dagoen Baskaleku edo
baten. Bueno, hor da, egin nahi dute arrobi hori, gainera hor, bueno, lurralde hori badago bastan eta Esteribar artean, eta hor nahazia da pizkate kontua. Bueno, kontua da batez ere, arazoaren beste alderdi batzuen artean, aintzat hartzeko kontu bada lur eremu hori, erdiz izeneko eremu hori komunala dela. Orduan, klaro, bueno, haiek prestatu zuten eta interneten dago honen inguruko txosten bat, oso interesgarria, erderaz eta euskeraz. Eta bueno, hori da aipatzen duten konklusioetako bat, eta karo, haiek pentsatu duten, bai, hori aipatzen dugu, komunala da, baina zer dago benetan, ezta? Horren, hildo horretatik, edo ari horretatik tiraka, zer dago horren atzean, ezta? Eta hodela, eta gurekin badakite, gu jorratzen ari gehan gai bat dela, hori, guk esaten diguna zuzenbide Pirinioarra, batzarra, komunalak, osolana, hiru batzar edo biltzar egin ditugu honen inguruan, eta hodela eta, gurekin harremanetan jarri ziren, ari gera jardunaldi batzuk antolatzen, eta, nahi dugu honen inguruko gehiago jakin eta salpen batzuk. Orduan, hori izango da gaur arratsaldean, izan bezala, zazpietan egin. Eta gutxi balitz bezala, asteazken honetan ere, berriro, beste hitzaldi bat Murietan, ez? Claro, eske... Oporretatik ezin gara lasaiago itzuli, ez, hemen asako. Esan bezala beste ekitaldi bat daukagu, hitzaldi bat. Hau da Murietan, Lizarratik gertu, arratsaldeko 7:30 bertako udaletxean. Udaletxea da hortik pasatzen zen Basko Navarro izeneko trenbidea, Gasteiztik Lizarrara zijoana, eta hor geltokiaren eraikinean eraberritu dute eta hor daukate udaletxea eta azpiko solairuan hitzaldi aretoa bat. Orduan, bertako udaletxean, asteazkenean, 23an, arratsaldeko 7:30. Eta gaia izango da, hori bai gazteleraz izango dela, hori ala eskatu dutelako, 1512ko Nafarroako konkista, 1512 la konkista de Navarra. Hau udalak berak eskatu du, hurrengo egunean, 24an Murietako jaiak hasten dira, eta kontua da haiek urtero, aurreko egunean, arratsaldean, egiten ohi dutela, ohitura hori daukatela, hitzaldi bat egiteko, antolatzeko. Beste urteetan, beste gaiei buruz egin dute, baina, aurten, alkateak esan zidan, eske de este tema no sabemos nada aquí. Eta, ikusten zaion bari, egon ginen bertako euskal toponimiaz, eta ikusten zaio, orain sartu da alkate, egon zen alkate gisa, baina modu provisionalean lehenago, baina azkeneko hauteskundeetan, uste ja hartu dela pizkata alkatatza 4 urtez. Eta ikusten zaio gai hauek lantzeko gogoz eta hori komentatu zigun eta esan dakoa. Aurreko jaia hasi baino, aurreko egunean, arratsaldean, 1500 izango da batez ere, ikusentzunezko bat. Gai hau landu zenean, Navarralden egin zen ikusentzunezko bat, ja da duela urte batzukoa, baina nik uste gaia nahiko ongi laburitzen duena, eta gainera horrela nik gutxako lan egin behar dut. Orduan, egingo duguna da, testuinguru bat eman, baina, lau ideia nagusi baino ez, eta gero bideoa ikusi. Hori izan bezala, hasta azkenean. Eta uda maitzeko, irailaren 9. Hori, aurrekoan komentatu guen, baina, ez hasteko edukia eta hori guztia Navarralderen web horrean dago, jendeari ara bideratuko nuke, baina zuk esan bezala, ziurenik beste saiorik egingo ez dugunez ordura arte, gogorarazi hori irailaren jaurrengo, lau aste buru, ez da santza, 19an, 26an, 2an komentatu duguna, bitartean beste bitzaldi, eta gero, irailaren 9an, larun bata ere, hori ja da Donapaleon, Zabalek elkarteko lagunek antolatutakoa, Nafarroa bizirik izeneko da egun osoko egitaragoa, oker ez banago,
10etan hasita, uste dut 3 hitzaldi emango dituztela, eta gero horren ondotik, bueno, dantzak eta bar herrian, Donapaleuko edo San Poleko elizan, hor bazien Nafarroako estatu orokorrak, Nafarroako korteen ondorengoak, hor bildu ziren, eta kontua da, 1523an bertan Nafarroako erregea zen, Enriki Bigarrenak, Nafarroako foruak egin zituela. Orduan, egingo da nolait esateko, ez dut esango antzezpen bat, baina nolait esateko, erregeak garai hartan egin zuen bezalaze, gaur gauden Euskaldunok Nafarrok, foru horiek ere egitea, odalako zerbait. Eta gero dantzak, Baskari herrian bertan, eta bar. Osea, nahi duenak, ikusi bezala, ja lehenengo astebura pasatu da, baina aurrengo 3 asteburuetan nahi duena, oporri gabe, motuta edo oporretan ez daki, baina, bueno, ez dut etzan geratu nahi, itzakiak ditu. Osea, 4 segidan, osea, Maituko duzu pixkat nekatuta, ez? Zu ere. Bai, apur bat, batez ere aste honetakoa, jode, iritsi berrian ote esateko, kontua ez da bakarrik hitzaldia ematea, biziketara prestatzea, eta bar. Bai, esaten ari da, hasiera apur bat, gehiagizko hasiera. Baina iraian hori amaituko duzu eta gero ez duzuen momentuz beste gauzarik, ez? Urrira arte, osea, iraia, oraingoz euskalo. Euskalo behar dugu ez dakit non, printzipioz gaur dakigunaren arabera, esan bezala, iraiaren 9 amaituko genuke, iraian behintzat ez daukagu besterik printzipioz pentsatuik, baina, gero urrengo izango litzateke komentatuko dugu urrian. Urrian maileran, uste dut dela urriak 20 eta urriak 21, eta 21 edo 22 guguratzen. Hor, egingo dugu Iruñan bertan beste jardunaldi bat, ondareri buruz, 9 aldiz egin dira ondareren inguruko jardunaldiak, eta hortengo gai nagusia izango da merkataritza. Eta gainera horrekin lotuta, aurreko asteetan, beste ekitaldi batzuk egingo dira Tuteran, Lizarran eta Elizondon. Hori komentatuko dugu, baina baina momentu zudan gaude. Atxeden txiki bat ekiko dugu, baina ez oso luzea, berela hori, badaukagu nahiko bideraturik, ze uda baino lehenago, batez ere parte hartzaileekin hitz egin, eta nahiko antolatuta dago, baina, gehu beti azken bultza bat eman behar zarea, gozak zehaztu, hau eskatu nizun hau egin duzu, ala ez, behar dugula liburuzka bat egin, prestatu idazu laburpen bat, ez dakit zer, logistika, hotelak, eta bar. Asperteko aukerarik ez dugu izango, baina, Navarraldek egingo dituen ekitaldien inguruan hitz egiten egon gara, lehenengo aipatu dugun bezala larunbat honetan, eta, jendea... Hori, konbidatu, nola ez, esan bezala, gure web orrialdean oraindik aukera dago, azken egunera arte aukera egongo da izena emateko, hori eskatzen duela norbait joaten baldin bada, mesedez izena emateko, bakit azken orduko batzuk agertuko direla, hori egin gabe, eta, ez dugu inor kanponetxik, baina ulertu dezazue hori gauzak ongi antolatzeko, eta batez ere Baskaria, eta hori guztian norbaitek nahi baldin badu bazkaldu, behar dugu aldez aurretik alik eta finen zehaztu, osea, norbait gonbidatzen diogu jendeari, nik uste oso jardunaldi interesgarria izango da. Esan bezala, nik uste dela gai bat, denok ezagutzen dugula, uste dugun horietako bat, baina gero apur bat sakotzen duzunean, ikusten duzu, ostia, hemen badira hainbat gauza nik ez nekienak, eta ez nekienik ere ez nekien. Orduan, nik uste era horretako gaia badala eta merezi duela ara jotea, eta hori, gonbidapena luzatu, gure horreldean izena eman, eta bertan ongietorreak izango zarete. Eta disfrutatuztuk ere, ez? Bai, zehatuko. Bai, ziur, gero kontua da hori, guk ez horren aurreko lan bat egin beharra, kaso honetan gainera 3 hitzaldi aste berean, da purua estresgarria, baina, gero
ez mamitzea da finean interesgarriena, ezta? Eta, bueno, ikusiko dugu zera jasotzen dugu hortatik. Oso ongi, udan bueltan hemen egonen gara, eta hausnarketaren bat eginen dugu, ez? Bai, baloratuko dugu zenolako emaitza izan duen, eta bar, zupatzen dut agian irudi batzuk ditugula, argazkiak, bideoren bat, ez dakit. Eta, bueno, agian horrekin guztiarekin, egin dezakegu laburpen edo balorazio bat, eta, bueno, gero ja urrian datorrena aipatu, baina, bueno, nik uste lehenik eta behin hori, ja, ze hau askotan geratzen gara horretan, ez da, bai, denuen nahi dugu jendea mugiaraztea, gonbidatzea, ja egiten dugu eta ja egin dugu eta aztu. Eta, bueno, nik uste merezi duela, bueno, hori itxi baino lehenago, hori, batez ere ikusteko egiten den ahalegin hau eta inbertsio hau, emaitza bat badago, ez da alperrik egiten, baizik eta hori, gero jendearen gandik erantzun bat dagoenen eta nik uste hori denoi ongi datorkigu, ez garela tontakerietan, baizik eta jendeak baloratzen dituen gaiak lantzen, ez da. Bueno, baloratuko dugu rengoan. Bueno, disfrutatu larun bat honetan eta geratzen den udarekin eta mila esker eta ikusiko gara bueltan. Hori da, mila esker eta horrengo arte. Mila esker. Bale. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik, Kristina Ibarrola alkateak harrera egin die Iruñean 2 kontzertu solidario eskaintzen dituzten ukrainiar interprete gazteei. Musika Liceo Nazionaleko 7 musikarik eta 4 irakaslek Nafarroa bisitatuko dute, musikak Ukrainarekin lotzen gaitu proiektuarekin. Ukrainiako ordezkaritzak kontzertua eskainiko du gaur arratsaldean Santa Maria Katedraleko jangela nagusian eta bihar Mendebaldea auzoko musikaren hirira joango da. Kontzertu horietan 7:30 Ukrainiako gazteek bertako artisten laguntza izango dute eta bildutako diru guztia lizeora bideratuko da iazko otsailean Errusiak Ukraina inbaditzearen ondorioak arintzeko. Bestetik, irakurzaletasuna eta ahozko narrazioa sustatzeko udal programa, irakurri dezagun ikasturte honetan mantenduko da ikastetxe publiko eta itunduetako ikasle eta irakasleentzat. Tokiko gobernu batzarrak programaren 2. luzapena onartu du, joan den ikasturtean 8.000 pertsona baino gehiagok parte hartu zutelarik. Duela 25 urte baino gehiagotik 3 jarduera mota garatzen ditu. Irakasleentzako mintegiak, ahozko narrazio saioak eta haur literaturako egileekin topaketak. Eta amaitzeko aste honetan hasiko dira Luis Amigo ikastetxearen eta Taxoare eta Sadar kaleetako lotuenaren arteko oinezkoentzako eta biziklitentzako lotura eraikitzeko lanak. 707 Amaitzeko, aste honetan hasiko dira Luis Amigo ikastetxearen eta Taxoare eta Sadar kaleetako lotueraren arteko oinezkoentzako eta biziklitentzako lotura eraikitzeko lanak. 773.000 euro inbertituko dira eta lanak 4 hilabetez egitea aurreikusten da. 650 metro inguruko zatia da, NA 2310 bidearekin paraleloan joango dena eta Nupeko kiroldegiko aparkalekua ere zeharkatuko duena. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar beti bezala elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.